Angel Escudero zabaldutako noesiologia edo noesiterapian txanda. Sarian informazio pila dakazu, nik esango izut nola den ariketa. Istue ekarri, ahora, eta mingaina istuz betia dakazula, honakoa esan, ukimena mantenduta netzat informazio baliagarria delako, nire gorputz guztia anestesiatua dut, hala egongo da gaurko eguna bukatu arte. Angel Escudero deskubritu zunez, hauinta zure eremu elektromagnetikoa eta lurra planetan eremu elektromagnetikoak bat egiten dute. Eta orduan, gutxi honek atzentza. Baitu be bentajak. Beste bentaja pila bate bai, gauza asko programatu zenitzakela, eta hor daude, kasu non Euskal Herriko ama izan nahi zuten emakume ugari jontzin, Valentzira, beak ospitala edo dakan lekura, eta han, anestesia kimikoik gabe, ben umaldia eukitzen zuten, era naturalago batin. Beste aukera pila batu, sarian behitu.